gara gaur Gizaineko greba egunean aldarrikatzeko, pues hori, bi gauza. Lehenengoa, hitzarmenaren aplikazioan nahi dugulako 6.3 garren artikulua aplikatzea. Bigarren negoziaketaren desblokeoa, blokeatua dagoelako, bai, pues hori, gerentziatik, bai, Nafar gobernuaren partez. Eta hirugarrenik ere, pues gure intentzio eta helburua da administrazioarekin ekiparatzea. Akordio intersindikal batera iritsi gara, eta horiek dira aldarrikatu nahi ditugun hiru kontuak. Eta espero dugu bihar Nafar gobernutik dei bat jasotzea, esanez dirua guretako badagoela eta gure eskakizunak betetzeko, pues greba egun hau ona izan dela.